Haupa, ni Gilean Irribarren deitzen naiz, Itsasukoa, 22 urterekin eraikuntzako ikasketetan, eta euskal kulturaren maitemindu bat. Hortako euskal dantza, bertsolaritza eta hainbeste gauzetan parte hartzen dut. Eta bertsolaritzan xapelketan parte hartza erabaki dut, gure burua erakusteko eta iparraldea ere beti bizi dela ohartarazteko. Bertsolaria, beraz, ni bertsotan hasi nintzen duela 11 urte. Hastapenean talde giroa gustatu zitzaidan eta horrek bultzatu ninduen aurrera egitera. Eta geroztik beti hemen naiz. Nire xoko txikian ez dut maite sobera publikoa intzinean eta nire burua erakusterat, baina sorpresa hola lagun giroan, afarietan edo hola aritzea gustatzen zait eta egiten dut ina hala jendeari ere gustarazteko. Bertsolari gogokoena ez dut alako bertsolari gogokorik, niri gustatzen zait plazetan ibiltzen dena bere izena goraipatu gabe. Eta airea betidanik batzuek errango didate beti berdinak erabiltzea dituztala. Beraz, nik amodioaren kantua, amodioa zoinen zoroa doinua erabiltzen dut gehienik. Hori delako errestasun bat, automatikoki etortzen zaidan doinu bat eta erresa delako kantatzeko ere.